Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongitorriak egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saiora. Urriak 16 dugu gaurkoa astelena eta gaur Barainainen Euskal Astea ospatzen hasi dira. Aste osoa iraungo du, udazken ero izena dauka eta gero kiriketan horri buruzko aurkezpena, egitaraua eta bar ikusiko dugu. Baita ere atzo Nafarroa Oineza ospatu zen Lesakan eta egunez egun bukatzerakoan horri buruzko erreportaia emango da, beraz gelditu gurekin. Ikus dezagun gaurko eta aste honetako agenda. Gaur aurrentzako dantza tailerra, 4 urtetik gorako umeentzat izango da Milagrosako Zibiboxean, arratsaldeko 7:25 gutxitan. Doakoa da eta Iruñeako udala da antolatzailea. Gaur ere arratsaldeko 7:00 Kondestable Jauregian hitzaldia egongo da, euskeraz, hizkuntzak Iruñeako kaleetan, doakoa da. Bihar arratsaldeko 6:00 eta 4:00 Mendillorriko liburutegian ipuin kontalaria egongo da. Euskeraz izango da, 4 urtetatik gorako umeentzat izango da eta hortzadarrak margotzen izenburua du, doako sarrera. Gaur ere arratsaldeko 7:30 Burlatako kulturetxean Aitiri buruzko hitzaldia emango da, elkartasunerako udazkena programaren barne, doako sarrera. Ostegunean arratsaldeko 7:00 Noaingo kulturetxean dokumentala proiektatuko da, El paisaje que llevo dentro, Noaini buruzko dokumentala izango da eta doako sarrera da. Ostiralean Noaingo kulturetxean Antzerkia, Quizás izenburuarekin, gaueko 9:00 izango da eta sarrera 4 euro balio du. Ostegunean ere gaueko 10:00 Txintxarri tabernan kontzertua, Niña Coyote itxiko tornado, 8 euro. Larunbatean Central Cafe Antzokian gaueko 9:00 musika jaialdia, Esto no es Rock Radical Vasco 2, omenaldia izango da eta sarrera 12 euro balio du.